eta relajazio horrek eman duela egoera honetara. Zu partioan ondo sartze bale mazera? Rico kalera joango da, Bai. Oskar Rico kalera joango da. Berak egin du falta, bigarren txartela, eta aulkitik sartu den jokalaria, bigarren zati honetan sartu dena, Oskar Rico kalera dijoa bi txartelori ikusita, gorria beraz, 10 geratuko da Alabes, eta oraindik partida bukatzeko 6-7 minutu gehi luzapena geratzen dira. Dena zarre, omalima da Rikorekin. Bai. Orain berbi. Bai. Eta hemen hazi eginda etxeko jendea, Baina, oain kontuz, Hemen giro honek bultzatzen du etxeko taldea, gora jutea, eta lekua galtzea, eta bar irabasteko grina horrekin, eta lehengo neurrian jokatu behar da. Ikusia lehengo neurrian jokatu ezke aukera etorriko dela, eta horrekin. Baina aukera hobea dauka, gehiago denez, aukera hobea dauka. Diego Torresek atera du falta baloiaren sartuz, buruz Fran Perezek ikutu du, baloia inongo arazorik gabe atezainaren eskuetara. Montero kaskar atera nahi zuen ez zegoen inor goian, pixka bat itxaron du azkenean luze. Hor da Oskar Martínez, Jito beste aldean, Oskar Martínez jarraitzen du baloiarekin indartsua da, arean sartu da. Azkenean ondo ikutu diote baloia, ondo kendu diote. Barakaldo katera du Libano eta Igor Cuesta, bien arteko lehia azkenean baloia Barakaldorentzat geratu da zelaiardian. Ezkerrean Nacho, badu aurrera egiteko lekua Nacho, zelaiardia zeharkatu du. Ea zer egiten duen Nachoren erdiraketa, bigarren zutoinera, atezainak Montero kikutu, aukera Barakaldorentzat, errematea kanpora. Olaizola. Ander Olaizolak, Montero atezainak ikututako baloia bertan geratu zaio, eta gora bota du. Iruditzen zait hor gaztetasun horrek, esperientzi falta horrek eman diola. Ez hor, etzen jaurtitzeko bizik eta jokatzeko, jarraitzeko, jokaldeakin jarraitu, atezaina zetorren gainera, penalti. Jarraitu jokalde hori da. Piskat zerbaiten bila jun, ez? Eta hor berak errematatu egin dut eta kanpora atezaio. Naze aukera sufritzen ari da liderra Alabes Lasesarren. Bigarren zati honetan ez du baloirik izan Alabesek. Oso gutxi iraundio, eta aldaratzeak eta horrelako denak ere Barakaldorenak izan dira, nagusitu eginda. Partida Alabesen zelaian jokatu da bigarren zati honetan. Azkenean Barakaldo berdinketaren gola lortu du, sartu du, eta orain Alabes erasoan Jito, Oskar Martínez eta Geni ondo berreskuratu du Urangak. Nachoren baloi luzea Libanoren bila, Cuesta berarekin. Hor da Igor Cuesta, ondo sartu du gorputza Libanok, albotik aterako du Barakaldok. Urangan partida handia, Horratzean, nagusi, momentu txarrenean ikusten dut bera horre baloi honak atera dituela eta jarraitzen duela lan egiten, Eta gora joaten ere ikusi dugu, eskuin egalde horretan bigarren zati honetan. Alabes berarentzat ere partida berezia da. Hango arrobian ibili zelako, Alabeseko jokalaria izan zelako, Ian Uranga. Orain Barakaldon kornerra Bizkaitarren alde. Atzean sartuta, baina nola sartuta orain denak, Juanan? Area txikian. Atera dute motzean, Vázquez, erdiratu egin du Vázquezek. Alabesek urrundu, baloi guztiak orain Barakaldorentzat, noski. Vázquez, ezkerrez beste baloi bat ipini du area barruan. Lehenengo ikutua buruz, berriro Nacho, keinu bat, Nachoren erdiraketa. Aukera, aldaratzea ea zein jaisten duen. Jaurtik eta Diego Torresek, Alainaren gorputzean zer da hau. Nacho, beste bat gehiago. Berriro Alabeseko atzelariek urrundu. Vázquez eta Nacho baloia ikutu nahian. Vázquezen mugimendua Nacho erdiratu egingo du. Hortxe baloia gora, Montero. Behin honetan atezaina baloia hartzea lortu du. Partida azkenean oso biziak bukaeran, Uzten genuen motelago izango zela dena, baina bisitasuna handia eman dio Barakaldo jokoari, indarra handiarekin jokatzen ari da. Eta oso partidu polita ikusten ari gara, biharren zati hona ikusten ari gara. Garrido, berriro erasoan, eskuin egalean bakarri du taldekide bat, Ander Olaizola.
Barrura dijoa Ander Olaizola. Arean sartu da jokaldiona, pasea, Koemanentzat aukera paregabea, bigarren erremate saiakera, haze aukera Barakaldok, ezin sartu nola dagoen jendea, Joseba, zure inguruan. Hala da bai, mundu guztia koreografia bailitzan, eskuak une berean altxatzen ditu burura, eta behin eta berriz dabiltza mugimendu eta gesto hori errepikatuaz. Ikusten dute Alfonso del Barrioren lehen garaipena etor daitekela, minutu gutxi falta dira horretarako. Eta lidera Alabes dagoela aurrean gainera, Uranga atzean utzi du. Erdiraketa bat, baloia Natxorentzat, bera aurrean Meskita. Natxoren jokaldia, erdiraketa bebetik Monteroren eskuetara. Ander Olaizolak asko eman dio taldeari, gauzak ondo egin ditu, azkeneko jokaldia oso polita izan da. Eta gero ez dakit biak oztopo batek besteari esote dien ipini Barakaldoko jokalariak, erremate egiterako garaian. Kaldiona ialekurik gabe nola sartu den, buru altxatu pasea, lehenengo horpoz erremate egiten saiatu da. Diego Torres, eta gero ez du asmatu. 30 segundu, 80 minutua betetzeko. La Cesarren bana, Barakaldo eta Alabes, sailkapeneko lidera Alabes, azken sailkatua orain arte Barakaldo, hor lekua hartzera joan da, baina falta eta txartela merezitakoa Garridok. Kontrola pixkati egin dio eta leku hartuta zaukan besteak eta azkenean falta. Baina, bueno, oso momentu politak, Begira, jokaldi hause da, Jokaldi edarra egin du Ander Olaizolak. Hor, Koldo Garcés. Eta hor batak besteari bai, leku etxidio Liban hori Garcesek, berak. Alabes baloiarekin. Ander Alaina gora. Jito eta Oskar Martinezen bila Nacho luzapenean sartu gara. 2 minutu terdi geratzen dira partida bukatzeko. Libano. Koldo. Garcesek atzera. Fran Perezi. Luze jokatu du zentralak, baloia goian ipiniz, Jon Moia kurrundu, Koldo Garcés, Ander Olaizola. Alabese berreskuratu du Geni. Galdu egin du Genik, Urangak berreskuratu du, ondo. Ian Uranga abiadurarekin gora iritsi da, erdiratzeko keinu egin du, hor da Nacho, jaurtik eta gora. Eskubi batentzako aproposa. Eskubiak oinaren barruko aldearekin ate bidean ipintzen du. Ezker batentzako oso teknika ona izan behar du jaurtiketan. Oinaren kanpoko aldekin jo behar da eta oinaren kanpoko aldekin nindunean oso gora atera zaio. Javi de Pedro etorri zai burura, horrelakoetan artista zen ura, horrelako baloiak ere barrura botatzen. Bueno, jarraitzen du Barakaldo bere lanean, nik usten dut azkeneko momentu arte ez duela etxitzen, berak ikusten duela aukera badola gondi partida irabazteko eta hor jarraitzen du lanean. Beste baloi bat gora, Nacho eta Ander Alaina lehenago iritsi da Ander Alaina, baina buruz kanpora bota du. Alboko sakea, azkar atera du Barakaldok. Nacho, zenbat erdiraketa egin ditu Barakaldok. Ez dago erremateri, bigarren aukera, Ander Olaizolak baloia barruan ipini du, ondo. Atzelaria kurrundu, minutu bakarrak geratzen da, az emozioa La Cesarren. Intentsitate handiko partida ari gara bizitzen gaur. Bai. Ariño, beste baloi bat gora, orain jazentzurik gabe. Iritsiko da. Uranga saiatu da. Iritsiko da. Ateko sakea. Arnaz pixka bat hartuko du hor Alabesek. 30 segundu geratzen dira. Hor da Alfonso del Barrio. Barakaldo gaina merito handiko berdinketa, oso ondo bukatu, fizikoki ondo bukatu, indarrakin. Nik usten dut golak ere animo gehiago eman diola eta indar gehiago eman diola. Eta Alabes justu xamar esinean, oain gaina 10ekin dago, oandik eta saiago berarentzako. Atera du eta bukatu da. Neurketa politia ikusi dugu. Lehenengo zatian Alabes lidera aurreratu da markagailuan eta gaur Joseba jendea pozik, zaleak pozik ikusten ditugu txaloka. Alaxe da bai, jendea pozarren da, jokalari eire irripartxoa ikusten zaie. Lana eskertzen ari da